Bueno, gaur San Inazio. Guteko suertea. Egunotaz, hainbez santuen jaia ospatzean. San Inazio, Santiago, Santa Maria Madalena, Santa Marta atzo, hau lujo bada, baina lujo ona. Gaur hemen gauz, San Inazio, gure zaintzailea edo patroia handia gero kantatuko dugu lez, ez da ospatzen. San Inazio, guerrero esan, San Inazio gurixia ben podere asko, ondasun asko. San Inazio gurixia ben konkista asko, imperioa, dominio, eta ordoa, gerrara, a konkistar esaten dana eta holako gauzak ez da? Eta zer paseu jakon? Ez behar bat sortu jakola, nun eta Iruñan. Lesionatu zan, ez behar bat, adios, krisis galanta sartu zan bere bizitza. Ja ezin dut, joen munduan zehar konkistatzen mundua. Hau da, zertarako dau gizonak mundua guzti irabaztea, ezin dut joen mundu guztia irabazten. Ze zauri honek ez dozte izten joaten. Krisi handi baten sartzen da. Ez behar handi baten. Baina begiratu, horrek erueten dautzo, San Inaziori bere bizitzan hausnarketa bat egitea. Sakontzea, krisis horren barruan sartzen da, ezbehar horren barruan sartzen da, eta horrek erueten dautzo zerbait gehiago ikusten, irakurtzen, pentsatzen, eta hasten da otoitz egiten Loiolan, Arantzazu, Montserrat, eta bere bizitza purka-purka doa aldatzen. Zauri batek aldatzen dau beraren bizitza. Zauri batek, guk esaten duguna. Eske osasuna badeukagu, beitu kasu honetan alderantziz da. Osasun ezak, edo zauri batek, edo egoera gatz batek, pinten dau, gure Inazio beste bide batera begira. Guk ere gure bizitzan personalki zauria daukaguz. Asko, batzutan bakardadean bizi gara, edade handia daukaguzala, zartzaroa dala, gaixotasunak direla, ezina, tristura, zonba biderrez gure bizitzan, ama esaten dugun, ez da, zauriak, ezbeharrak, gube pizkator barruan sartuta gagoz. Baina ez bakarri gu personalki, baita be munduak. Bizi dugu gizarte bat, esaten dana, sociedad del bienestar, ongi izateko gizarte honetan, baina horbe zauriak dagoz, langabeziak, pobreak, etorkinak, gerrak, zenba violentzi mundu honetan, erasoak gaur gure herrietan ikusten dira, hainbeste festa eta hainbeste gauzetan. Horre dira gure munduko zauriak. Hemen datorroin buelta. Zauri horren erdian, zelan buelta emon horreri. Zelan hasi bestera batera ikusten gure bizitza eta gure mundua. Eta hor jo behar dugu Jesusen gana. San Inaziok pauso asko emozitxuan, baina 3 pausotan esaten dauzku, 3. Eta gaupe, 3 pauso horrek oso importanteak dira gure bizitzan.
egoera horretatik, zauri horretatik urtetako. Bata da, Jesusen personagaz bat egitea. Claro. Espadaukagu Jesusengan konfiantzarik, berarekin bat egin da espagara bizitzen gure bizitzan, ez daukagu zer eginik. Jarraituko dugu lehengo moduen. Jesus, misterio bada, bai, baina misterio hori onartu, maitatu, gozatu, jarraitu, ni nor nazela dino jenteak, dino Jesusek. Eta itaun hori gauri egiten dozkue. Zuek, inoz, itaundu dozue zuen buruari, Jesus, zu nor zara guretzat. Ba hori. Hor dago itaun sakona eta erantzun sakona emon behar dautzagunik. Jesusen personagaz bat egita bizi. Bigarren pausoa, oneri lotuta dagoana, klaro. Fedea apustu erabagarri bat egin. Ez ibili ara eta ona jakin bari noragoa zen. Gaur bai bizarrez. Ez. Bizi sentiduz. Lehenengoko irakurgaian esan duzkue. Emoten dautzuet bizia eta zoriona. Zoritxarra eta eriotza. Edo eriotza eta zoritxarra. Zer nahi dugu bizi? Seguruti lehenengokoa. Bueno, ba. Jauna maitatuz, bihotza okertzen danien sendatuz, egin bidea, fedearen sinismenaren bidetik. Begira, falta jakuz giza mailan balore asko. Baloreak, giza baloreak. Eta giza baloreak ez doaz fedearen aurka. Alderantziz, edo gehiago oraindik, fededunok fedea bera dugu gure gizatasunaren neurria. Eta hori da aurkitu eta jokatu behar dugun bidea. Eta hirugarrena, bizitzako une eta egoera orotan jaunaren alde aukera garbia egin. Jaunaren alde. Kontuan izan argia zein dan, nordan eta nundik datorren. Naiz ni naiz jangoikoa eta entzun dugunez jangoikoa berari jarraituz. Fedearen bidea ikasi eta pausoka fedearen bidea egin. Eta San Inaziolez gure bizitza sendotu egingo da, liberatu egingo da, zoriontzu jantziko da, eta zoriontasun horrez gu izango gara zoriontzu eta gure ingurukoak bebai. Fedearen mailan jartzen gara beti Eukaristia ospatzen dugunean. Fedearen mailan jartzen gara beraren hitza entzuten dugunean. Fedearen mailan jartzen gara otoitz egiten dugunean. Badaukaguz laguntasunak, Inazioko ukia bezan lez, Jesusen bide horretan jarraitzeko. Dano gagoz pres laguntzeko bata besteari. Bakarrik aurkitu behar dugu gogoa, animoa eta bizitzako zaletasuna handia. Danon artean lagunduz, goazen gaube Inaziolez, Jesusen bila, jainkoaren bila, askatasunaren bila, sentidu barri baten bila. Amen.